Lourdes Otaegi Euskal Literaturan doktoratu zen 1982an, Xabier Lizardiren literatur lanari buruzko tesiarekin, Euskal Pizkundearen testu inguruan. Gaiari buruzko hainbat liburukik, kapitulu eta artikulu argitaratu ditu, Lizardiren poetika eta Xabier Lizardiren kazetari lanak nabarmenduz. Hainbat monografiko eskaini dizkio Bernardo Atxagas, Joseba Sarrionaindia, Gabriel Aresti, Kirmen Uribe eta Xabier Lete idazleen lan lirikoari. Duela gutxi, Jose Maria Pozuelok idatutako historiografiako bilanetan parte hartu du. Pensamiento y crítica literaria en el siglo XX eta ensayos de historiografía literaria. Literaturako irakasle agregatua da Gasteizen Letren Fakultatean, hizkuntzalaritza eta euskal ikasketen saian, euskal filologiako graduan eta literatura konparatua eta literatur ikasketetako masterren baita. Euskaltzain ugazlea da 2003tik eta literatura ikerketako batzordeko idazkari izan zen literatura terminon hiztegia sortu zen garaian. Memoria historikoaren eta genero ikasketen arloko hainbat ikerketa proiektutan parte hartu du, bai eta literatura historiografiko ondoz-ondoko bi proiektutan ere. 2014an eta 2022 bitartean. Gaur egun, Ideolit, la literatura como documento historiko ikertaldean parte da. Lourdes, nahi duzuen? Asko itzine zure aurkezpenagatik, niretzat benetan poz bat da lagunarte hontan egotea, zuekin, ez ezik, mailan nerekin batera eserita daudenekin, halako poz maternal bat, esango benuke dala, jake gaian jarrita gauden, ez da? Esaten nuen moduan, nire gaia, eta ordula orden badenbora gutxi denez, harira joango naiz poz hori adierazita, esango nuke, gaia edo nire asmoa zela azkeneko 10 urte hauetan, euskal nobeletan, emakume idatzitako euskal nobeletan, ama-alaba arteko harremanean antzeman ditudan konstante deigarri batzuen inguruko hausnarketa egitea. Hori zabalera joatzea da, eta azkenean ez dut hori dena egin. Azkenean aukeratu dut liburu bat, aukeratu dut Itxaro Bordaren Euri zitalari esker izeneko novela. Eta novela horretan aztertu dut nola ama presentatzen denean Demeter bat presentatzen den. Eta hori oso interesgarria iruditu zitzaidan aztertzea ikuspuntu nola esateko orokor batetik, hau da amatasunari buruzko irudikapenen arlotik, eta broma bezala edo hitz joko bezala planteatu nuela estabat mater jarri oiden tokian, estabat Demeter esatea. Broma egiten duzu eta gero justifikatu egin behar da, eta nire hitzaldi izango da justifikazio horren alegina, ez frutu umotua, horrela planteatu nahi nuke. Estabat Demeter esaten dut, zeren gogoan izan behar dugu, gaio hauen inguruko lehenengo azterketetako bat, Julia Kristevak egin zuela, saio guztiz deigarri batean, Estabat Mater izenekoan. Eta han, Ama Birjinaren irudiak, zemateraino markatu duen feminitatearen eta amatasunaren idea. Bere hipotesi nagusia da, Ama Birjinaren irudi dolorosa horretan, mater dolorosaren irudi horretan, absorbitu direla feminitatearen elementu asko eta asko, azkenean alako irudi oro hartzaile bat bihurtzeraino. Alegia, emakumea ama da eta ama dolorosa da. Alegia, amatasunak, zoriontasunarekin, betetasunarekin, norbere realizazioarekin, da barrez dagoela lotuta, baizik eta sufrimentuarekin. Idea hori aztertzen du, eta saiolan horretan, Estabat Mater saiolan horretan, bi hildo paralelo planteatzen ditu. Bata, argumento razional bat bezala, amatasunaren inguruan, Ama Birjinaren birjintasuna zergatik behar den birjina izatea, bestetik zergatik izan behar duen ama dolorosa, alde horretatik egiten du saio razional bat,
Eta bestetik egiten du relato bat bere amatasunarena. Hau da, berak umea eduki duela eta ume hori edukitzean izan ditun emozioen eta sentimentuen adierazpena. Bi testuak bi zutabetan agertzen dira batera, eta orduan konturatzen gara Julia Kristevak ez duela separatu nahi, ez duela razionalizatu nahi bere amartasuna, eta aldi berean ez duela amatasunaz modu razionalean bakarrik hitz egin nahi. Alegia, hoien kompatibilidadeaz eta hoien posibilitate bateratuaz hitz egin nahi duela. Eta batez ere, dolorosa horren kuestionamentua egin nahi duela. Hala ere, konturatzen da, bera hasia izan dela erlijio katolikoan, katoliko ortodoxoan, eta hori gainera, nahiz eta regimen komunista batean hasia izan, bere etxeko presentzia enorme bat zela. Bere aita zela oso gizon erlijiosua, eta haren jarauntzia jasoaz, berak ere erlijioari errespetua izaten, ez fededun izaten, baina erlijioaren espiritualitateari errespetua izaten ikasi zuela. Berak, aipatzen duen tekstua Stabat Mater Dolorosa, juxta crucem lacrimosa dum pende bat filius, hau da, semea zintzilik zegoen gurutzearen ondoan negar egiten zuen amak. Gai hori, badakizue, hain, erlijio testu antzinakoa erdiarotik datorrena, hainbat irudiren, umetatik ikusi ditugun, hainbat irudiren gaia dena, bihurtzen da, nolabait esateko, amatasun entregatu, sufritu horren eredua. Nik ez dut, gure nobeletan, gure nobela garaikidetan, horren inongo arrastorik topatzen. Egia esan, euskal nobeletan agertzen zaigun irudia, ama, nahi badezu, ama latosarena da. Hau da, beren alabak persegitzen dituena, telefonoz, mezuz, etxera presentatuz, taperra ekarriz, alegia ama akosadora, zea hoiek, ama presente hoiek, agertzen diren nobeletan, alako, nola esango genuke, atretzoaren parte bezala. Alegia, emakume gaztete, zain gazteen osagai bat bezala beti presente dagoena. Aldiz, esango nuke, Itxaro Bordak, bere novela honetan, 2022ko euri zitalari esker deitzen den novela horretan, ama horren irudikapenean elemento bat sartu duela, elemento hori dela ama hori Demeter bat bihurtuta, refleksio bat egiten du, amatasun konstante, etengabeko, inoiz utziko ez nauena, inoiz bakarrik utziko ez nauena, hau meaberen hitzetan esateagatik, meaberen kristalezko begi bat horretan kapitulo oso badago horri bere amak, bere alde, alaba bakarraren alde egindako gorputz eta harimako entrega erabateko horren, nola esateko, eskertza, ez da? Esango genuke era horretako ama guzizko horiek, ama total horiek, direla pentsatu, horren inguruan pentsatuz eginda ekarrita dagoela tematika hori eurizitalari esker izeneko novela. Novela hori thriller bat da. Beraz, genero aldetik, Amaia Espeldoi protagonista duen noveletako bada. Azkena, 2022koa diodanez. Eta thriller horretan badaude elemento batzuk pentsarazten digutenak modu parodikoan planteatuta dagoela thriller hori. Fondoko gaia da ama Demeter personaje hori eta bere alaba Persefone, nobelan ez da Persefone deitzen, baina mituari buruz ari naiz, hoien arteko harremana da aztergai duena, baina Amaia Espeldoik egiten du investigazioa, eta Amaia Espeldoi hori novela honetan, thriller honetan, ikusten dugu bere investigazioa dela eta Nafarrora jesten da, ailegatzen da kasik Iruñeraino, eta non Amaia Salazar personaiarekin topo egiten duen. Amaia Salazar izanik, Dolores Redondo novelagileak egin duen El Guardián Invisible eta saga guzti horren protagonista. Pentsatzen dut hor parodia bat planteatu digula Bordak,
Amaia izeneko 2 investigadore, bai ditu hemengo literaturak, bata Salazar gaztelaniaz eta Iruñan kokatua, eta bestea Euskalduna Baionan kokatua. Egiten dion bizita hori, esango nuke esanguratsua dela erabat. Alegia, erdi broman, erdi txistean, Nafarroan detenitu egiten dute, Amaia Espeldoi, eta detenituta azkenean eramaten dute Amaia Salazarren aurrera. Eta azalpenak ematen dizkio, eta Salazarrek azkenean askatasuna ematen dio, desan dio, zoaz. Eta uzten dio alde egiten. Baina zein da parodia? Parodia da, izen bera dutela, 2 personaiak, biak direla, bata detektibe librea, hori bordarena, eta bestea detektibe zeharena, poliziarena, eta biek egiten dituztela ikerketak, kasu batzuei buruz, baina biek dutela beren amarekiko trauma implizito bat guziz serioa dena Doloresen kasuan, zeren ama terrible bat da, ama asesina bat da, bere alabaren aurkako erra bat daukana, amorru bat daukana. Aldiz, Amaia Espeldoik novela honetan adierazten duen bezala daukana da abandonatua, aur abandonatuaren sindromea. Eta berak novela horretan zehar adierazten dijoa abandono oidea ama bat berataz behar bezala, behar bezain arduratsu eta behar bezain afektibo. Batez ere abandono afektiboa da Amaia Espeldoik adierazten duela novelan zehar. Orduan, iruditzen zait batez alde batetik ari thriller horretan, beste novela batekin elkartzen delarik, beste novela sail batekin, egiten duela irakurketa paralelo bat, bestetik ironia bat dago hor novela horretan implizito gai horri buruz, beste ama eredu bat baita bere aztergaiaren muina edo. Alegia Amaia Espeldoiri enkargo bat etortzen zaio, eta enkargo horretan esaten zaio, bilatu behar duela Maili izeneko alaba bat, baitua izan dena, gordea urteetan, eta bere amak bila eta bila eta bila diar duela, alaba horren bila, eta ez duela inondik poliziaren gandik eta laguntzarik lortu, eta orduan, Amaia Espeldoiren gana joaten da, aurkidezan alaba hori. Baiketaren tema, bere ala ernatu zidan Persefone eta Demeterren mitoaren oroitzapena. Demeter ama jakiten du, entzuten du bere alabaren deia, alaba infernutik, horregatik ekarri dut irudi hau, infernutik atera den Hades jainkuak, inbaitu Persefone eta berarekin infernura eraman bere emazte egiteko. Horregatik, hemen irudi honetan, hain ederki, hain irudi Rafaelita honetan irudikatuta dagoen neskatxa ingenio bat loreak biltzen da bilena, baitu eta eraman egiten du. Irudikapen honetan, oso antzinatik eta pentsatzen da gainera Demeterren mitua preolimpikoa dela, alegia Olimposko Zeusen eta jainkoteria hori osatu baino lehenagokoa dela Demeterren historia, bere mitua, alegia bere alaba baitu eta infernura eraman zutela, eta orduan Demeter guztiz aserre, suak hartua, amorrua ez betea, hau da, ez da ama dolorosa bat, da ama furiosa bat. Eta ama horrek bere alabaren bila egiten ditu eginalak mundu guztian zehar alaba hori aurkitu nahirik, eta halako batean batek esaten dion arte, Hadesek eraman du, ez dezu mundu hontan aurkituko. Orduan dator bere dolua, eta ondoren dator dolua eta mendekua. Zeren berak esaten du, hau jainkoek beren jokuan, hau da, Hadesek eta Zeusek permititu duten zerbait da. Eta nik berriz hau ez dut onartuko. Eta egiten duena da, naturaren produkzioaren, fertilitatearen eten bat eragiten du. Halako idorte, halako gozete bat eraginez mundukoengan, eta mundukoek jainkoei
eskaintzarik egiten ez diotenez, jainkoengan ere eragina du. Bere greba guztiz zera horrek, grabe horrek, alegia naturaren fekundidadearen printzipioa gerarazte horrek, konbentzitzen du Zeus zerbait egin beharko dela. Alegia Persefonek itzuli egin beharko duela infernutik eta Hadesi eskatu beharko zaiola bueltatzeko neskara. Hemen baiketaren irudikapena ikusten duzu eta pantailan ipini dut mitu hau kontatzen duen himno homeriko baten zatia. Himno homeriko hori 7. mendekoa dela Kristo aurretik, 7. mendekoa dela iradokitzen da, homeriko deitzen da, baino badakizue, Iliada eta Odisea ere homerikoak omen dira, eta halako ondare baten izendapen bat bezala da. Ez da 7. mendekoa izanik, ez da Homeroren garaikoa, Hesiodoren garaikotik gertuago egonik. Baina kuestioa da, zati honetan honela dioela baiketaren momentu horretan amak alabaren boza entzun egin zuela. Fue entonces cuando al fin la escuchó su venerable madre. Sintió un agudo dolor que le traspasaba el corazón. Claro, kristau hezkuntza bat jaso dugunak, un agudo dolor que le traspasaba el corazón. Hori espada, la espada que cruza el corazón de la Virgen, semearen eriotzaren momentu horretan, ez da ezer. Kidetasun hauek, irudien kidetasun hauek guztiz niretzako interesgarriak dira, eta kidetasun hauek batzuk trasladatu egiten dira Itxaro Bordalen novelara. Eta hala dio, esaten du, un dolor que le traspasaba el corazón, destrozó con las manos la cinta que sujetaba su cabello inmortal, echóse sobre los hombros un manto negruzco y salió presurosa, a la manera de las aves, en busca de su hija por tierra y mar. Claro, hau ja erinien irudia da. Eriniak egan egiten baitzuten, hegaztien gorputza hartzen baitzuten, eta ilunak beltzak egiten zuten egan lurraldearen gainean, bengantza hartu behar zutenaren gainera joateko. Beraz, hau da mater furiosa, ez mater dolorosa. Así anduvo la noble Demeter vagando durante 9 días por la tierra con una antorcha encendida en las manos, llena de tristeza, y en ese tiempo no gustó de ambrosía ni de dulce néctar, ni sumergió su cuerpo en el baño. Alegia, garbitasunaren gai hori, beltzez jantzita joate hori, eta batez ere amorruaren idea hori, agertuko dira Eurizitalari eskerreko amaren zeran. 5 minutu. Bueno, luzatu gabe. Alabaren rekuperazioan, hemen agertzen diran zenbait eszena, novela hontan agertzen diran zenbait eskena, erakutsiko ditut Eurizitalari esker honetan, zeren berak hala deskribatzen du novela honetako baituaren ama. Protagonista ez dauka izenik ere, eta hori ezaguna egingo zaio Loreari. Hau da, ama honek ez dauka izenik. Kuaderno gorriako amak ere ez daukan bezala. Eta kuaderno gorriako alabak ere baituak izan, alabaz eta semea baitu izan dira. Berak honela aurkezten du ama hori, emazte xifritua, eta horrek nonbait esan nahi du, astoratua. Eta aldi berian larderiatsua eta agintaria agertzen da emakume hori. Ez du negarrik egiten eta ez du kexurik egiten. Aldiz, aserrea, amorrua eta violentzia espersatzen ditu. Hau da, behartu ditu ingurukoak, bere eskubidea dela iruditzen zaion, hau da, alabarekiko afektua eta harremana rekuperatzeko. Bueno, hainbat gauza daude tekstuan, adierazten duteneak, personai hau, zikin dijoala, hilea nola nahi daramala, gainean gauza ilun bat jantzita dijoala, ikusten ditugu Demeterren personaiaren zerak, reflejoak, trapuz apaindu emaztea zirudien. Beraz, etzen Andre duin bezala agertzen fizikoki, baino bai autoritarioa, agintaria eta agresibo bezala. Alde horretan ikusten dituen berehala zerak. Kontalariak egiten dituen adierazpenak, lurraren magmaraino luzatzen zuela zirudien eskua. Badaude, halako hiperbole
zera komerikoak diruditenak. Eta han ibili zen arropak boleran, hau da, bere mugimendu ere, da airean mugitzen den personaia batena. Eta hala bukatzen du Amaiak atal hori, tragedia horren oialaren desiruteari ekiteko elementu bat baneukan bederen. Tragedia hitzak, jadanik literatura grekora eraman gaitu, bi desirutea, oiala desirutea, Penelope. Bigarren agerraldian agertzen denean ama hori, onelako tekstu bat jartzen du hor, ezabatu egiten dira duda guztiak. Zutitu zen emakume lehertu baten moduan, greziar tragedietako marmolezko personaia bat zirudien, handios eta aldi berean amildua. Azalpen hauetan ikusten dugu zertara dijoan. Ikusten hainbat elementu daude narrazio honetan apuntatzen dutenak Demeterrengana. 2-3 minutu bakarrik ditudanez, gogoratuko nuke novela bukatzean egiten du gesto bat, ama alabak elkartzen dira, badakigu azkenean konpontzen dela, bankete bat egiten dute. Eta banketerik gabeko zehaik, eszenarik ezabukatzen Iliadan eta Odisean, alegia ondo bukatzen direnak, Asteriz da Obelix bezala da, bankete. Greziar zaharrek bankete baten itxura zeukaten gureak, dio Amaiak bere novelaren bukaeran. Hemen kuestioa da galdera nagusiak. Ikusten duzu ez du dela erantzunik, eta horregatik jarri ditut galderak bukaeran. Zein da Demeterren himnoarekiko intertextualitatearen funtzioa testu honetan? Ze atera nahi du Bordak? Erantzun posible bat da, nahiko zuketela Amaia hoiek ama Demeter bat. Alegia, Amaia Salazarrek eta Amaia Espeldoik biek dute ama ez egoki baten trauma, batek abandonoarena, abandono afektiboarena, et besteak berriz ama asesina, ama monstruosa baten arriskua. Horregatik novelan zehar, bera ametsetan agertzen denean, edo erdi nokiatuta dagoen momentutan, bere amari deitu egiten dio Amaia Espeldoik. Ama, eta amak ematen dio erantzuna beti, baina erantzuna da, nola dia ama gorrak, amak mezua oso modu ekintzailean, hau da, intzazu, altxazaite, alegia, bera makurtu gabe umia altxatua aztea, eta altxazaite ingozu, zuk egin dezakezu, dioten ama estimulatzaileak, baino ez derrigor entregatuak, ez makurtuak, ez amaren afektibidaderen horren inguruko ikerketa ikusten dut nik novela honetan. Alegia, Amaia Espeldoi, 2 eta 3 aldiz, eta 4 aldiz, ametsetan, modu batera eta bestera, pentsatzen ari da, bere amaren afektibidade mukerra, oso neurtua, oso zea dena, espresibidade gutxiko amatasun hori dena, era berrian sustengu zaiola. Eutsi egiten diola. Larri da bilenean, entzuten duen ahotsa da ingozu, altxatuko zea. Mezu horietan dagoen amatasun ereduak badu euskal kulturarekin harreman bat. Alegia, novela askotan, bai femeninoetan, bai maskulinitoan, agertzen diren ama distanteak, sosendoak, estimulatu, baino exigitu ere egiten dutenak. Eta alde horretatik nik uste amatasun eredu hoien inguruan hausnartzen ari zela. Reflejatu duen beste ama Demeter hori ere, ez da agertzen novelan emakume kexatu, doloritu, sufritu bezala, baizik demandatu, eskatu, autoritatea erabiltzen duen Demeter bat bezala. Orduan, horren inguruan, iruditzen zait interes handikoa zela, Bordak egiten zigun proposamena. Eta ez dakit garaiz bukatu dedan, luzatuko nintzen, seguru, eskerrik asko arretagatik.